Bueno, txaldeon, edo ja gauan, ilundu baduta. Mil esker tortzeagatik eta mil esker streaming bidez entzuten ari zaretenei. Mil esker baita ere Martin Ugalde parkeari eta bekaren antolatzailei guri aukera hau emateagatik, bai ikerketa egiteko, liburu ateratzeko eta gaurko aurkezpena egiteko. Gaur hemen gara Ainhoa Larrañaga, Zurine Maguregi eta ni, Eneko Bidegain, eta lehen zatian Ainhoak hartuko du hitza, gure ikerketaren kokapen orokor bat egiteko, gero Zurineri pasako diogu hitza ikerketaren emaitza nagusi batzuen laburpena egiteko, eta gero bigarren zati batean Ainhoa eta Zurine jeitsiko dira, eta igoko dira Arantxa Irieder, Iban Arantzabal eta Martxelo Otamendi. Eider Goena gazten etortzekoa, baina gaixotu delako, azkenean begiatik Martxelo Otamendi etorriko da. Eta horiekin, etorkizunera begira pixka bat jarriko gara. Gehiago luzatu gabe, Ainhoa Larrañagari uzten diot hitza. Bueno, arratzaldeon, eta eskerrik asko gaurko saiora etortzeagatik. Nik sarrera labur bat egingo dut, eta batez ere, ikerketa hau egiteko izan genuen motivazioa eta pixkat kontestua aipatuko ditut. Bai Eneko, bai Zurine eta bai nire kasuan, seguruenik beste euskaldun askoren kasuan bezala, azkenengo urtetako kezka eta hizketa gai eta izan da, Euskal Herriak bizi duen egoera politikoa, eta egoera politiko horren barruan, nolabait Euskal Herriak bere lurralde osotasunak bizi duen, baita ere egoera politiko horrekin lotuta bizi duen egoera. Eta, esan genezake, eztabaidatu genezake, nahi badozue, baina esan genezake Euskal Herria izatetik ia ez izatera pasa dela. Ero hori da behintzat, guk egiten dugun diagnostikoa. Unibertsitateko irakasle ikerlari eta kazetari hoi moduan nolabait begiratu horretatik eta batez ere unibertsitatean eta gazteekin daukagun harremana oinarri hartuta ikusten duguna da egunero eta gerotan nabarmenago Euskal Herria gure ikasle gazteentzat kontzeptu arrotza dela. Osea, garai batean Euskal Herria oso gauza ohikoa zen, oso gauza normalizatua eta denok bizi genuen, baina momentu honetan ikusten duguna da urteak aurrera egin ahala Euskal Herria kontzeptu arrotza dela, eta ez bakarrik kontzeptu arrotza dela, baizik eta egunerokoan gero eta gehiago entzuten dena dela hemen Espainian, ero gu espainolok, eta gainera oso modu azeleratuan ari gara prozesu hori bizitzen. Komunikazio esparruan parte hartzen dugunez, nahi izan dugu pixkat egoera honi nolabait edabideen edo komunikazioaren paradigma horretatik begiratzea. Eta hor ere ikusten duguna da, euskal edabideetan, ero gero ikusiko dugun moduan, euskeraz diharduten edabide nazionaletan ere, ari dela fenomeno hori gertatzen, ari dela Euskal Herriaren lausotze hori gertatzen. Hori dela eta, Martin Ugalde beka atera zenean, konturatu ginean, ero ikusi genuen, erabat bat zetorrela bekaren helburua, ero bekak zituen jomugak apur bat, gu geneukan ikerketa asmo horrekin, ero barne bulkada eta barne kezka horrekin, eta horregatik aurkeztu ginean bekara. Azpimarratu nahiko genuken beste ideia importante bada, auzi hau politikoa dela. Askotan entzuten diegu, entzuten da, frente desberdinetatik, adibidez euskeraren auzia ez dela auzi politiko bat, edo ez dela politizatu behar, edo, guk azpimarratu nahiko genuke euskeraren auzi politiko bat dela, eta Euskal Herriaren lurraldetasuna eta osotasuna ere auzi politikoak direla, ezta? Orduan hori saiestea, uste dugu trampa egitea dela. Danok dakigu ze marko juridiko instituzionaletan bizi garen, badakigu, aspalditik, kontu zaharra da. Eta hain zuzen ere, marko juridiko instituzional hori da, herri honen zatiketa
ahalbidetzen duena, bultzatzen duena, eta marko horren aurrean egin genezakena da, marko hori elikatzen jarraitu, haratago begiratu eta ikusi zer egin daitekeen benetan zatiketa horrekin bukatzeko. Garbi dagoena beraz da, Euskal Herriaren osotasuna auzi politiko bat dela, eta horren erantzule nagusiak uste dugu, evidentemente, klase politikoa edo alderdi politikoak edo eragile politikoak direla, hau da, boterea daukatenak behintzat, eta momentu honetan egindan autua da, legalitate frantzez eta espainolaren nolabait men egitea, legalitate horri men egitea, arrotza zaigun, arrotza den legedi horri men egitea, eta hori da, eragile politikoek egin duten autua, salbuespenak salbuespen. Bukatzen juteko, uste dugu ingurumari politiko honetan, hezkuntzak badaukala zer esana, zentzu horretan gu hezkuntzako parte garen neurrian badaukagu zeregina, lehen hezkuntzak, unibertsitateak, guk egiten dugu alegina nolabait aipatzen ari garen guzti hau naiz da nekatu askotan eta naiz eta ikusi gero eta zailagoa gertatzen dela, hezkuntzak badauka bere funtzioa eta bere zeregina, eta baita ere edabideak. Orduan, uste dugu edabideek funtzio oso importante bat betetzen dutela aipatzen ari garen helburu horri begira, aipatzen ari garen momentu honetan Euskal Herriaren desegite horri begira. Eta zentzu horretan, gure ikerketak eta elkarrizketatu ditugunek ere berrestu digute zailtasun, eta ikusiko dugu zeintzuk diren hau dana gertatzearen arrazoiak, eta edabideak ere edo lasaitu egin direla, edo dauzkaten arrazoiak direla, eta momentu honetan badirela baita ere, pixkat gertatzen ari den horren nolabait parte, ezta? Orduan, gure gaurko helburua batez ere da aurrera begira jartzea, bai aletuko ditu, Zurine Maguriri emango diot orain hitza, eta berak aipatuko ditu gertatzen ari den fenomeno horren arrazoiak, edabideen ikuspegi horretatik, baina batez ere aurrera begira jartzea, ezta? Gero egingo dugu mahai ingurua, Martxelo Otamendirekin, Iban Arantzabalekin, eta Arantxaren abizena ahaztu zait. Idieder. Eta nik uste dut hor egongo dela batez ere fokoa, ezta? Aurrera begira jarri eta hemendik irtetzea nolabait proposamen eraikitzaile batzurekin badano dakigulako hau gertatzen ari dela, ez? Baina importantea igual da, aurrera begira jarri eta zer egiten hasi daitekeen bide hori egiten hasteko. Eskerrik asko eta zuria daitza. Bueno, eskerrik asko, nire aldetik bai. Aukera hori emateagatik ez dala bakarrik ikerketa lana, publikazioa, harago jo nahi genuke, eta horregatik gaude gaur hemen, bai. Ainoak aipatu bezala ikerketa hau gauzatzeko izan dugu motivazioa bereziki Euskal Herriaren lurraldetasun ikuspegiari lotuta identifikatu ditugun desitxuraketa edo nahasmena izan dira. Bai hezkuntzan, bai gizarte orokorrian, gure arloan, baina baita noski, berak esan bezala ere, Euskal Hedabideetan ere. Orduen ikerketa honi esker, gure pertzepzioa zana, gure sentsazioetan oinarritutako ideia edo pertzepzioa zana, horrek forma hartu du. Eta lurraldetasunen desitxuraketa honen arrazoiak identifikatu izan ditugu, eta nolabaiteko orden bat, sailkapen bat emateko aukera izan dugu, bai? Horregatik, hemen gaude, eta oraingoan identifikatzeaz gain, ez zaigo nahikoa iruditu, abiatutako bideari jarraipena eman nahiko genioke, bai? Eta horretarako hainbat proposamen ekarri ditugu, gerora mahai inguruan, neko gidatuko den mahai inguruan, gure gonbidatuei aria botako diegu, amua botako diegu, eta ari horretatik tiraka lekukoa hartzia espero dugu, eta niko hain laburrean, alik eta laburrenen, aipatuko ditudan atera bide edo, hauek gauzatu edo egia bihurtzeko martxan edo mekanismoen bat aktibatzeko esperantzaz gaude hemen, bai? Orduen, saiatuko naiz gehiagiz luzatzen, azken batien mahai inguruan egingo dien ekarpenak seguruna izango diala interes handikoak.
Gure ikerketan eta baita hainbat profesionalekin izandako elkarrizketetan, argi utzi nahi dugu, bai komunikazio, bai daitutegi arloan dabiltzan profesionalekin elkartu garela, eta hortik, esan bezala, gure pertzepziotik hainbat arrazoi. Izan ere, 9 arrazoi, aipatuko dizkizuet, laburrean titularretan, bai? Lehenengoa litzateke informazioaren trataera ezberdin edala, edo lurraldera zuen ikuspegiaren arabera. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegora mugatzen dian ia albiste guztiak, aztertutako albiste guztien jatorria, erakundeak, elkarteak, enpresak edo sindikatuak izaten dira. Orduen nabari izaten da, kazetariak erreportajeen ardura hartzerakoan, eduki propioa lantzerakoan, alegia, joera handiagoa dagola Euskal Herria bere osotasunean ikuspegi hori lantzeko. Eta ez hainbeste erakundetatik informazioa eta datuak jasotzen dutenian. Ego Euskal Herriko datuak, hau zen Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez, baina Ego Euskal Herriko datuak ematen dianean, redakzioetatik, gehienetan Espainiako datuak izaten dira, bertatik jasotako teletipotatik, prentxarretatik, eta bar. Eta hauek normalian provintzien edota autonomien arabera sailkatuak azaltzen dira, aurkezten dizkigute. Ez gara sartuko honen balorazio egiten, bakarrik nik zertzeladak eta titularra botako dizkizue, bai? Igual tarteka galderaren bat. Ipar Euskal Herriari dagokionez, berririk ematen dira, baina askoze gutxiago. Adibide bat esatearren, interes nazional, baita mundu mailako interesa duen PISA azterketa, hezkuntzan ematen dien rankin ezagun hontan, albistea Ego Euskal Herrira mugatzen da, normalien. Ego Euskal Herriko rankingaren inguruko informazio eskaintzen digute. Baina, eta azkenik ikuspegi nazionala duten albiste asko, 2 gai nagusi tratatzen dituztela ikusi dugu. Batetik kultura, alegia disko edo liburu baten aurkezpena, izan zitekena, baina baita ere presoi buruzko hainbat albiste ematen ditugunean, albiste hauek ez dira lurralde zehatz bati lotzen, edo probintziaka, edo lurralde historikoa, baizik eta Euskal Herria izaten dute ardatz. Bai, hauek ere, berezitasun edo bitxikeri edo pertzepzio hauek hola ideala ikusi dugu. Hau litzateke lehenengo arrazoia, bai, lurralde ikuspegi dagokionez. Bigarren arrazoi bat, bateragarritasun falta identifikatu duguna. Erredakzio batzutan ematen dana, ez guztietan noski orokortzen ari gara, baina batzuetan gertatzen da Euskal Herriaren osotasun islatzeko nahasmendua dagola. Euskadi, EAE, Euskal Autonomia Erkidegoa, Euskal Herria definitzareako orduan ez dagoela argi ze irizpide oten dan. Ez dagoela bateragarritasunik eta horrek noski kohesio falta ekartzen du hedabideari dagokionez. Bateragarritasun falta, bigarren arrazoia beraz. Hirugarrenari helduta, eguna sortzen dituzten inertziak identifikatu ditugu. Nola baiteko ohitura txarrak, kazetari, erredaktoren edo erredakziotan ematen diren ohitura txarrak edo inertziak. Alegia, kazetariek baliabide falta, antolaketa ez dugu falta esango, baina hainbat arrazoi direla medio, kazetariek izate dituzten zailtasunetan, oinarritzen da. Fast kasetaritza, fast food eta fast fashion garaiontan fast kasetaritza ere aipatu izan dute. Alegia, ez dagoela astirik lan pausatua egiteko. Adierazpen batzuk aipatzearren literalak ez du alako lan kargartzeko astirik izaten, egunerokoak jan egiten gaitu, askotan azkartasun gehiegiz jokatzen dugu, zaila izaten da aurreikuspenaz jokatzea, ez baldin bada nolabait urtero emaiztasun batekin gertatzen dien gauzak, ez? Hori denok ezagutzen ditugu. Datu holdeak jasotako titularrak transkribatzea eramaten gaitu fast kasetaritza honek. Beti berdine eginez gero ere errazkerian erortzeko arriskua, gero handiago izaten da. Eta batzutan koste egiten zaigula erakundetatik datorren informazio horretatik harago joatea. Eta, esan bezala, transkriptore bilakatzeko arriskua izaten dute hainbat kazetarik.
Hau utzita, laugarren narrazioa kazetarien buru jabetza litzateke. Buru jabetza falta, kasu honetan. Bakoitzak bere jarrera duen arren, bakoitzak bere asmo honenez lan egiten duela dudan jarri barik, edabide batek, nolabait, bakoitzak badu bere oinarri batzu, bere hildo editoriala, edo egiteko moduan, lan egiteko moduan. Baina batzutan, bi aldek ez dute bat egiten kazetaritzaren buru jabetza bermatzeko, bai? Bosgarren narrazioari erreparatuta egitura edo antolaketa arazoak. Nolabait zeharka aipatu badu ere, aztertu ditugun hedabideen egituraketa nazionala da. Haiek nazionala alegia erredakzio nagusi badute, egoitza nagusi bat, baina gero Euskal Herrian zehar hainbat ordezkaritza. Kontu da nola funtzionatzen du egituraketa horrek. Nola, baina bereziki non hartzen dira erabaki editorial nagusiak. Bai, orduan, antolaketa edo egiturari dagozkion, hainbat, arazo edo identifikatu ditugu. Arazo esango dugu, tira, igual ez da arazo, baina igual horri erreparatzeko kontua bada. Seigarren arrazoi dagokionez, agenda nazionalaren falta. Zer da, Euskal Herrian ez dago Euskal Albiste Agentziarik, beraz ez dago Euskal Agenda Nazional bat jarriko duena, ez? Eta agenda nazionalik gabe, Euskal Kazetaritzaren antolaketagatik, baina baita testu inguru politikoagatik ere gertatzen da hau. Aipatutako gabezien oinarrian ez dago bakarrik erredakzioan antolaketa hori. Euskal Herrien desegituraketa administratiboare oso garrantzitsutzat jotzen dutela komunikazio profesionalek ikusi dugu, eta, gehienek esango nuke, alegia, desegituraketa administratiboak eragiten diela nabarmen eta zuzenian. Zazpigarren arrazoia, egoera politiko-administratiboa aurrekoarekin lotua. Euskal Agenda Nazionalik ez izatea, bada antolaketa administratiboaren ondorio. Eta eredu administratibo bakoitzak, noski, bere ritmoa, bere egiteko moduak ditu. Horrek dana deskoordinatu egiten du. Lurralde desoreka litzateke 8. arrazoia, batzuek egozentrismoa, gipuzkoar zentrismoa entzun dugu Euskal hedabideen kasuen. Kontu da, lurralde antolaketa horren ondorioz baztertua gehatzen diala periferiako eskualdiak, periferiakako txartian jarrita. Eta hor noski, lurralde antolaketaren eragina nabarmena da, demografiarena, geografiana, eta noski, hedabideen antolaketa, noski. Euskal Herrien eta Ipar Euskal Herrien arteko arrakala behin baino getan atera da, hori ez da ezer berria, gure inguruan pentsatzen dut, eta baita hizkuntzaren arazoa ere, izan ere Euskal Herriko kazetari gehienek ez dakigu frantsesez, eta Ipar Euskal Herriko eragile askok ez dakite euskaraz. Orduen, honekin batera, azkenengo arrazoi errepatuko diogu, datu kazetaritzan dauden arazoak. Datu kazetaritza azken urtetan bolo-bolo eta dabilen kazetaritza mota bada datutan, portzentaietan eta zenbakitan oinarritutako albisteak gertaerak, ez? Eta datu ekoizpen hau asko hazi da, izugarri hazi omen da azken urtetan, komentatu digutenez. Erreakzioek datua jasotzen dituzte, Espainia edo Frantziako estatutatik, esan bezala lehen bakotza bere egituraketa administratiboen arabera, eta kazetaria puzlea osatzen ematen dute denbora desente. Eta batzutan zaila baino ezinezkoa egiten zaie puzle hori osatzea. Baita Euskal Autonomia Erkidegoan, Hego Euskal Herrian eta Nafarroan artien ere, Nafarro garaiko datuak lotzen ibildi behar izaten dira. Ze, momentu, modu eta datu modu diferentetan jasotzen dituztelako redakziotan, ez? Beste dat, gainera, aipatzen dute datuen lehia edo lasterketa honetan nahiko presioa jasotzen edo jasaten dutela. Zan ere datu bat heltzen baldin bada, komentatzen ziguten, hedabide guztiek edo gehienek, une bertan edo oso azkar berehala argitaratzeko joera dagola, eta, klaro, beste hedabideek datu bat lantzen badute, ondokoa landu beharko dute, eta ez dute gogoeta kritikorik egiteko astirik izaten. Badia arrazoia, behatzi ipatu ditugu, titularretan, baina badia batzuk, eta horrek ja ematen digu nolabiteko argazki orokor bat. Esan bezala, badira, guk
hau edia gure arrazoiak, gure motivazioak eta gauzatzeko arrazoien zerrenda, baina argitaratutako ikerketan badira proposamen zehatz batzuk guk egindakoak, epe motzian egingarrienak edo ikusten ditugunak, goaingoan, bale? Noski hau epe luzerako zea lanketa izango litzateke. Baina datutegi arloko zein komunikazio profesionalekin hitz eginda gero, esan beharra dago ere Eusko Jaurlaritzari ikerketan parte hartzeko eskaren geniola, baina horren aldetik oztopoa baino azkenean ezezkoa jaso genula, beraz beren ekarpenik ez dago jasota gure ikerketan. Esan beharra dugu bai, oain esango aipatu izkizu egun zazpi bat proposamen, ez diala pausuz pauso jarraitu beharreko errezeta, guk ez daukagu errezeta magikorik, baina iruditzen zaigula ezin dugula guk, ez dagoela gure esku, ez dagoela gure kompetentzia, informazioa eta datuak zehazki nola aurkeztu behar dian esatea edabideei, zuok dakizuen esperientzia zuena da eta zuen esku dago. Baina bai pista emango ditugun edo hemen azalatzen ditugun pistai jarraituta proiektu edo bihurtzeko lanketa bat egin beharra dagoela ikusi dugu. Beraz, horretarako igual talde bat, eta talde batzuk edo sortu, eta ekintza plan bat aktibatzea komeni dela ikusten dugu, iruditzen zaigu. Aber hori zuek ere amua edo amuari heltzen diozuen, eta lehenengo proposamena litzateke, lehen aipatu dugun datu kazetaritzaren kartzela ditu diogun ateratzia. Ez da gauza bera, erakundetatik jasotako datuak errepikatzeak edo replikatzea edo kazetariek berak eduki propioak lantzia. Lehen esan bezala, joera ikuspegi egokiagoa lantzen dutenian euren edukia, ikuspegi egokiagoa egiten dutela lurraldasunari dagokionez, ez? Hainbat autoretan, ez da gure irudipena, hainbat autore kritikatu izan dituz azkenen urtetan datuekiko garatu dugun obsesioa, kazetaritza munduen bereziki, eta gure proposamen dago galdera litzateke, posible litzateke datutegi moduko bat lantzia, tresna kolaboratibo bat izan daitekena, deitu nahi zuen bezala, alegia datu banku bat eguneratzia, sistema berri bat, argazki orokor hori emateko, COVID garaien hilakoen zenbaketan emaitza berriak eskaintzen dira, ez? Ia minutuz minutu. Nahiz eta iparraldeko datuak momentu baten edo beste baten eman, eta esfortzu hori egin izan da. Posibilitzateke gainontzeko hemendik ateratzen garenean hori behitia? Baita datutegi eguneratzea arduratzen den talde bat osatzea, bereziki aurre ikusi daitezken edo maiztasun bat duten gaietan badakigu urtero lan istripu edo errepide istripuak egoten diala, langabezi datuak, kazetari guztien eskura ongo litzateken datutegi hori sortzea posible litzateke, hor botatzen dugu. Kazetarien arteko elkarlana edo koordinazioa posible da? Hau da, edabide nazionalek, zein tokikoen arteko edabideak edo hor elkartruke bat posible litzateke, praktikan aleginak egon dia, ez dia arrakastatxuk izan, ikusi dezakegu. Zerrakin goienak argazki batzu ditula, istripu bat gertatu dalako, posible litzateke edabide nazionalek hortik edatea? Euskal Albistegi agentzia edo agenda propio izatea posible litzateke? Hontan ez dago adostasunik, baita ere Creative Commonsen aldeko proposamena edo egin izan dalako, edo hor ikuspegi diferentiak ikusi ditugu. Kazetaritza eskola bat interesgarria litzateke sortzia? Profesionaletik profesionalentzako, hasi berrientzako, erredakzioetara iristen dien kazetari hasi berrientzako. Eskola horretan lan duetek Euskal Herrian antolaketa guztia, terminologia, baina datu kazetaritza be bai. Guk idalia liburutxo bat, jaso dugu gure ikerketan liburuan, eta ikusita nahasmena, eta Euskal Herria eta bere lurraldeen nahasmena, eta proposamen zehatz batzuk egiten ditugu, ambigotasuna alde batera utzita, ez? Baina honen helburua litzateke izen bera ez dadin erabili, izan bat baino gehiagorako, edo alderantziz, ezta? Argi uzteko gauza bakotzak ze izen duen eta zertarako eta ze kontestutan, testuingurutan erabili daiteke.
erakundeen ardura eta aire erreparatzen diogu, lehen esan bezala Eusko Jaurlaritzak ez du parte hartu nahi izan, baina ezinbesteko irutzi zaigu eurekiko nolabaiteko presioa egotia. Datuak emate dituzten erakundeen artean, aukerarik egon oteliteke egutegiak eta irizpideak adosteko guri baietz iruditzen zaigu. Baina horri ere erreparatzen diogu. Zer diote erakunde politikoetako ordezkariek? Hainbesteko zatik eta sortu barik, nolabaiteko adostasuna informatiboa edo lanketa bat egin daiteke? Eta azkenik, zaintza batzorde bat proposatzen dugu. Interesgarria litzateke Hedabideetako lurraldetasun behatoki gisako bat antolatzia, sortzia. Behatoki hau edo zaintza batzorde hau herritarrez, kazetariz, eragile diferentez osatuta egon ziteke. Hau gure titularrak, saiatu gara azkar baten egiten, baina bereziki gaurkoan, eta orain eneko kidatuko da main inguruan, azken proposamen hau erreparatzea nahiko genuke, zuen aldetik gurekin egongo zareten gonbidatuei, eta lana badago itxeko, ikusi duzuenez. Gure hain dugu, baina bide honetan ere laguntzeko prest gaude noski. Orduen, ja nahiko luzatu gara, eneko, zuena da txanda, eta guk utziko dugu. Mila esker, Ainhoa eta Zurine, eta orain igoko dira Arantxa, Martxelo eta Iban. Igotzen diren bitartean, bereziki streaming bidez entzuten ari direnei, nahi izanez gero galderen txandan, zenbat denbora geldituko zaigun, baina galderen txanda bat irekiko dugu 10 minutukoa, eta streaming bidez egitzen ari direnek galderak igor ditzakete traola hau jarrita, izan izen traolarekin idatziz gero mezu bat Twitterretik, galdera horiek ona jasoko ditugu eta mahai inguruan daudenei egingo dizkiegu. Gaurko saioaren izena gogorarazteko egizatitu bat, josteko bideen bila, beraz hemen bila hitza izango litzateke importantena, galdera zer egin hedabideetan egizatitu hori josteko, beraz etorkizunera begira eta atera bidei begira jarri nahiko genuke. Badakigu, herri honek urteetan eta hamarkadetan erakutsi duela ekintzailea dela, eta asmatu dituela beharrezko tresna guztiak herri honek bizirik irauteko eta herri gisa irauteko, horien artean dira hedabideak. Hemen ordezkatuta daude 3 hedabide herri ekimenetik sortuak denak. Arantxa Idieder guri jatiko kazetaria da, guri jatia 40 urte bete berri dituen irrati bat, herri irrati bat dena, eta Lapurdin kokatua. Iban Arantzabal gaur egun ona etorri da Tokikomeko presidente delako, baita ere Goiena hedabideko zuzendaria da, hori ere tokiko komunikabideak ere herri ekimenetik sortutakoak dira, eta Martxelo Otamendi Berriako zuzendaria eta Berria ere herri ekimenetik sortutako hedabide bat, orduan ikusten dugu herri ekimenetatik gauza anitz sortu direla. Eta pixkat ikuspegi horretatik begira jarri nahiko genuke orain, Zurinek aipatu ditu hainbat arrazoi eta hainbat proposamen, ezkara denetan hitz egiten hasiko, ez baita astirik, baina zenbait gai bai landuko ditugu, bai, eta beraz galdera batzuk eginen dizkizuet, pixka gogoetarako, etorkizunera begira, zer egin daiteke, nola martxan jar daitezke halako ekimen batzuk. Hemen erronkak jartzen direnean eta beti izaten dira baldintza batzuk ez erronketan, edo zailtasun batzuk, eta nik
bi zailtasun edo bi joker ezin direla erabili, ez daitezken bi joker aipatu nahi ditut hasteko. Batetik dirurik ez dagoela, hori ja badakigu. Hemen bilatu behar ditugu proposamen batzuk dauden baliabide ekonomikoekin bakarrik. Eta bigarrena, dauden zaitasunak, daturik ez dagoela eta ere, horrek ere ez digu balio, hortik arago saiatu behar gara aterabideak bilatzen. Orduan lehenik pixka bat, aipatu du Zurinek lehen kazetaritza buru jabea edo hola, eta instituzioekiko gerota menpekotasun handiagoa, informazio instituzionalaren ekoizpena ikaragarria baita. Orduan lehen galdera izango da gehiago kazetaritza buru jabeago bati begira, eta bakoitzari pare bat minutu bakarrik eskatuko dizuet pare bat minutuz, kontatzeko zuen edabideetako praktika on batzuk kazetaritza buru jabearen eredugarri direnak edo adibide direnak behintzat. Arantxan ere. Bai, pentsatzunt erri irrati gisa azkenean direla ondorioak, guk adiez gure irratian eta gure irratia januzu, Lapurdiko irratia, baina Euskal Irratiak federazioko kide gisa ere beste irratiak ere gehienetan hortan sartzen ditut, gure lan egiteko manera hortan, baina lehenik egunerokoan berriketariak baditugu. Egunero, adiaz ostiralero gure irratian, Donibane Loitzuneko herritar batek herriko berriak emaiten dizkigu. Herriko kontseiluetara tarteka joiten da, Ziburura, Donibane Loitzunera, eta hortik informazioa edatzen dugu, eta guk jasotzen ere, eta hortik posibli egiten du, azkenean herritarrek ekarritako informaziotik, ondutik ere guk lantzeko gaiak eta hortik tiratzeko gaiak. Beste adibidea da sinpleki, goizeko erredakzio bilkura. Goizeko erredakzio bilkuran hor aldiz elkartzen dira Euskal Irratietako irrati guziak, beraz irrati bakotxetik kazetari bat, bi depentzen duz egun den, baina Sibiroko gotzatik, Irulegiko irratitik, Antxeta irratiatik eta gure irratiatik, beraz probintzi bakotxetik, Bidaso aldetik ere, eta bakotxak azkenean hor ere berdin, herritar batek kondatu diona bezperan, edo auzoak, edo herriko kontseiloan izan zen bezperan, eta hor da lekuko edabidearen indarra pentsatzen dut azkenean herri irrati gisa herritarrekin funtzionatzen dugu, beraz herriak emaiten digun informazioarekin gero ondotik gure gaiak lantzen ditugu, eta horren aritik beste adibide bat, txikatorainik elkarlan hori ere datzen duena Euskal edabideekin Ipar Euskal Herrian saiatu gira eta egiten ditugu, elkarlan batzu berra berantago aipatuko ditugu ere zan ditugun zaitasunak, baina hauteskunde gaualdietan, hortarako interesgarria da guretzat, hauteskunde gaualdiak zuzenean emaiten dugu informazioa momentuan, eta hor zenbakiak adibidez datuak ez dugu itxoingo subprefeturak emaitea, eta herriko etxekin harremana dugu, eta entzinetik aurre ikusia, eta deitzen gaituzte, eta zenbakiak guri emaiten dizkigute, eta gero guk hortik gure lana egiten dugu, eta gainera lekuko beste Euskal edabideekin ere egiten dugu elkarlanean gaualdi hori, adibide batzu meteko. Esker, Iban, zure... Azte bat baina eskerrik asko, gonbidapenaetin, Martino Aldeparkei eta Berriai eta Ikerlari Soibe bai, eta oso gertuko sentitzen ditut esandako denak, uste dut lekuko kazetaritzaren adibideak direla, ezta? Behar bada zerbait gaitzarren, gehituko du nuke praktika ona dela entzutea. Ze komunikazio alde horretan asko aldatu da, eta entzuteak balio digut, entzuteak esan nahi du ez bakarrik instituzioi entzutea, ze haiek esan eta esan egiten dute, eta errazago ere bada, baina entzutea herriari, herritarrei eta elkartei eta barri. Ez da horretarako komunitate bat zabali daukagu, komunitate horretan idatzi egin daiteke, argitaratu egiten da idatzi dutena, hori bere horretan ez da kazetaritza, baina bai iturri batzuk gehiago gehitzea eta gu entzule bihurtzea, ez da.
Uste dut entzute hori oso importantea, eraz, horrek ematen digu pultsu hartzeko beste modu bat, ez da instituzioetatik kanpo ere, ez da. Eta horrek badu garrantzi bat. Badu garrantzi bat, ze instituzioetatik aspaldian, eta horretan komunikazio fakultateok baduzue kulpasatiba seguruenik, gehiago miresten da komunikazioa kazetaritza baino, ez da. Eta oso ohitua gaude, eta gero eta zailagoa da, horren beste komunikazio arduradun dauden lekuetatik jasotzen den informazioa galbaea handi gabe jasotzea. Jasotzen duguna sarri propagandatik gertu dagoen komunikatuak izaten dira, prentsa oso landuak eta titularra ematen dutenak, eta hor datu gutxi dago eta zer narrastu gutxi, ezta. Orduan, entzuteari dagokionez entzun beharko genuke, baina ez komunikazio fakultatetik pasatutako komunikazio ardudunek esaten duten hori bakarrik, horrekin bakarrik kazetaritza egiterik ez dago. Orduan, entzuteaz gain lana ere badago, esaten ez digun horren bila joaten. Eta hau da erreza ez dena, hau da baliabide gehiago eskatzen duena, baina hau da kazetaritza. Mila esker Iban, Martxelo, zuritza. Bueno, Gabon, eskerrik asko konbiatzeatik, ingurura. Eta berez zeider gona eoteko zenen aurkiuntan, beste publikoan arten dago afonia batek jodu gaur izan, eta saiatuko naiz bere mailara iristen da bere utxunean do betetzen. Bi praktika bat generoaren ikuspegia. Azken aldientan asko ari garana sakontzen etxean, segurazki, seguro, berandu iritsi gara, ze orain galdetzen dugu gure burari orain egiten ari garen gauza batzu zergatik ez genitu nehin orain dela zagitzen bat urte. Etzen behar hortarako sustantzia kimiko bat edo etzen behar, ez? Bizitzan askotan gertatzen da, egiten ditula gauza batzuk eta galdetzen dugu gure burari. Eta zeatek hau zeatek zen nuen, gure kasuan, generoen kasuan ere bai. Bueno, segurazki mutilak hartzen genitulako orduan erabakiak eta ja mutila bakarrik hartu ditugulako erabakiak urte askotan ez. Orduan, bi planotan alde batetik etxeko egituran batipat nik erradazioaren parte ditzengo dut. Azkenoko urte hauetan oso zorrotz aramakigu berdintasuna edo bitzat presentzia proportzionala emakumeen eta gizonezko erradazioan dagoenaren arabera eta beti saiatzen gara. Eta horrek behartu gaitu mutilak erabaki batzuk hartzera, baina baita etxeko emakumeak edo gure lankide emakumezko pauso batzuk ematera eta ausardi bat hartzea eta gaur eiderren hemengo parte hartzea hau orain dela urte batzuk Martxelo etorriko zen, da Martxelo bakarrik etorri ziteken, baina ez dut ezbelatuko sektori, baina eiderrek egin behar izan du arikita bat ere positiboa tortzeko, gero ez dio lagundu afoniak, baina ez, zenut denok egin behar izan dugu, batzuk onartu behar izan dugu, erabaki batzuk urtetan gaizki hartu ditugula, eta gero bestek ere, elkarren artean denok urraz batzuk ematea ere, ordezkaritza horiek emakumezkoen bidetik ere, zehatzeko ez, kubritzeko. Hori parte erakundetzearen partetik, eta bezaldetik parte informatiboan ere bai. Azkeneko urte desentetan ja daukagu txip bat jarrita etxean, beti betetzen ez dena, eta tarteka katxaketa ditugu, baina emakumeen presentzia produktuan eta produktuetan. Eta hortan ere saiatzen gara oso parikide izaten eta oso bauzkagu tresna batzuk gainera bereziki gu landu ditugunak, emakumeen hilketa matxisten mapa bat eta bauzkagu hortarako tresna bat oso argigarria den eta informazio oso ondo ematen duen, oso landua den, eta berehala aktibatzen duna zoritxarrez olako bat ematen den aldiro, edo aurreneko herrialdean emakumezkoen presentzia, eta batzuetan gure artean egoten dalako poz bat ikusten dugunean, gaurko azalen, irudi gehienak emakumezko dira ez. Hori pentsatzen jazen ondela urte batzuk, eta gari baten emakumezko bat atatzeko gure azalean Kasparovi irabazi berzion xakean, eta gaur egun asko zerrexago sartzen dira, eta modu normalago batez sartzen dira azalean, bai azalean da barruko edukitan. Hori da izan da praktika bat, segurazki horren ondorio emango digute aurki emakunde saria, emakumeen presentziaangatik gure izan ez. Horren dela urte desente eman ziguten emakunde saria ere bai, eman ziguten azkeneko herrialdean egiten genituen orduko elkarrezketa haietan, emakumeen presentziarea handia zelako, normala baina handiago zelako, beste medietan baina zelako, ni sartu berritan, 95 nola izango zen.
eman ziguten erakunde saria, eta orain beste bat emango dute. Eta beste bigarren praktika bat, dukan lotura Arantxak esan duenarekin, COVID-ak behartu gaitu etxean lanitea, edo behartu ditu lankide gehienak etxean lanitea, horrek behartu gaitu sistema elektronikoen bitarteko edo komunikazioak egitera, eta eraberean aukera eman digu lehen bilera batzutan parte hartzen zuten lankide batzui, bat delegazioetak ordezkaritzetako parte hartzea, ez? Eta gaur egun bilera guzti horiek egiten dira ordezkaritzetako kideen parte hartzearekin, eta inoiz pandemia jotan bada hori gelditu ingo da. Ez gara berriro itzuliko gari bateko bilera ez virtualetara, eta gaur egun hartu du dinamika bat, hori da beste galdera bat ere egiten duena gure gure, eta zerratek zenuen hain dela gazteak izan bat urtein, Skype asmatu zen zerratek genuen, ez? Pandemiatek etorrek behar izan du, oinarrezkoa diren gauzak egiteko, hola da, ez? Bi praktikoi. Mira, esker, iruei, eta, bueno, urrengo kaldera da, labur, erantzuten dugun titularretara joango gara, ze kaldera gehiago ere badira, badakizue, nola landu liteke, lehen galdera honi lotuta, agenda propio bat. Euskal Kazetaritzak nola landu dezake bere agenda, edo edabide bakoitzak ere berea, ze ideia dituzuen? Arantxa, esiko behar. Niri. Bai, berba bakik lekuko edabide gisa hitz egin dut, baina zer entzun nahi duten entzuleak, beti hori da gure lehen galdera, hori hitz egiten dugun egunerokoan, eta hortik pixkat lantzen ditugu gaiak, lehen aipatu dut berriketariak bagenintuela, eta gure berriketarien tartean, badugu bat adibidez etxalarkoa, eta etxalar Nafarroan da, eta beraz ez da berez Ipar Euskal Herriko gaiei loturiko berriketaria, baina astero gurekin dugu, eta astero gure entzule hitz egiten die, eta azkenean guk oartzen dira lekuko edabide izanik ere eta Lapurdi, Basen Nafarro eta Siberoko muga horietan egoiten magira eta bidaso aldean ikusten dugu ara ere begirada Euskal Herriruntz dugula, eta ezakit, Baiona eta Arnose ondoan dira, erri oso dira, ezakit zer pasatzen eta Arnosen, eta oso herriak aldiz bai, bastanen pasatzen dena desatzen dira, eta hortik tiratuko dugu, baina hor da, nire ustez ere utxunea, adibidez momentu enten laborantza gaiak ipatzen dugu gaur egaztik gripeari loturiko gaia guretzat aktualitatean da, bete-betean, eta eskasak badira, eta hor, adibidez guk ezagutzen dugu ongi gure lekuko terrenoa, laborantza aldetik mundiren azkuntzak, azkuntza mota, eta gero gure muga hor gertatzen da, eta pentsatzen dut hortik behar dela gehiago tiratu eta harremana gehiago sortu adibidea segitzeko gaztangoekin, eta hortik gure lan egiteko manerean azkenean lortzen genukela lantzen gure gaiak, eta gainera Euskal Herria sartuz gure lekuko gaietan. Bai, uste dut, liburuan ere aipatzen da agenda markatzen dutela beste batzuk eta Euskal Hedabideok mimetismoz jokatzen dugula. Ez dut uste horren beste denik, batzuetan bada. Uste dut finago dabiela liburuan bertan Asier Etxenik esaten duenean edabidean merkatu ikuspegi batean ere bagaudela, eta guk egiten duguna, kontsumitzaile batzundako egiten dugu, eta nahi dugu gero eta gehiago izan daitezen, ezta? Horrek uste dut pisu handiagoa duela gure agenda markatzerakoan. Badago esaldi bat liburuan hartu diozuena Pablo Gioriri, eta esaten du, edabide masiboa funtsezkoak dira demokrazia sendotzeko, eta memoria kolektiboa sortzeko. Eta niri atentzioa deitu didana honetan da masiboak. Masiboak markatzen du agenda. Eta besteok ez dugu markatzen agenda horren beste. Eta hor gakoetako badago eta burua uste bat izan behar da, eten bako burua uste bat izan behar da masibo izateko hori nola lortu. Eta gurean bada behintzat, eta nahiz eta gure mugak egia esan, ez duen ematen gauden tamaino askoz gehiago,
baina baturak eman dezake, ero kolaborazioak eman dezake, ero dena delakoak, uste dut gehiagotarako aukerak zabaldizakela. Uste dut masibotasuna ezinbestez agenda markatzeko aldagai oso importantea dela, ez da. Astean irakurri dute elkarrizketa bat, badago Ogi egile eta saltzaile bat Donostian, nahiko ezagun egin dena, ez da. Eta arek esaten du gutxi gora bera, kontzienteekin eta militanteki lortu behar bagenitu behar ditugun bezero guztiak, ez ginateke hilabeke bukaerara iritsiko. Hau da, haiek behar dituzte denda horretik pasatzen diren guztiak, haiek ogia saltzetik bizitzeko. Eta guk ere behar ditugu. Oso nukleoan dauden horiek eta gainontzekoak ere. Eta hauek, ogia egiten jarraitzen dute. Eta guk ere egin behar dugu kazetaritza. Euskal Herria aintzat hartzen duen kazetaritza, lekuko kazetaritza, nazionalagoa. Baina behar dugu egin masiboagoa den ikuspuntu batetik uste dunik. Agenda markatzeko bidea bada bentsat. Gure kasuan, estandar bat izan da, gurea bezalako hizkuntza eta normalen komunikabideak izaten dira oso zakok, ez? Komunitateak ez da gure kasua, guk beti izan du beti aspirazioa egunkari estandar bat izateko, eta munduan gertatzen den guztia, Euskal Herria munduan gertatzen den guztia, topatzeko. Agenda propioaren proposamena eskaera munduko komunikabide guztien tasun edo kerie bada, Zenut hori mundu zia bilatzen du izatea agenda propioa. Espainiako egunkari masiboek ere bilatzen dute bera agenda propioa, eta hie bakarrik landuko dituzten gaiak jorratza. Are gehiago orain gainera, garai baten komunikabide elitista batzuk geunden, bueno, gu ginen elitista berlan txikina, baina gu talde hortan geunden, ez? Gu geunden Euskal Herriko 6-7 egunkari horien taldean, eta egunkari hoia bakarrik zeuden. Gari baten leku asko, albiste asko bakarrik komunikabide horien bidetik lortu zezik, komunikabide horien bidetik. Gaur egun sare sozialen bidetik eta komunikabide digital txikagoen bidetik asko zabaldu da berri emailen kopurua. Orduan, are gehiago behartuta zaude orain esklusio bago izaten zuen informazio bateko orduan. Gainera, agenda propio horretan, kazetarintzako presentzako motibatzaileago da. Kazateri gehienitzat motibatzaileagoa da, eta lan bat zu bakarri landuko duzuna, zuk harrapatu duzuna jakin duzelako ez dakit zein ez esan dizun, dardun zuk pensatu zu hemen olitek albiste bat. Kazetaritza da bereziki ariketa bat, eta da elbiak airean dijoazela harrapatzea. Hori da kazetari hona. Elbi bat ikusten duen airean, ez mai gainekoan, mai gaineko harrapatzea arrexago da. Egore gainera, elbia harrapatzen baizu komunikazio arduradun batek, zesanik ez ekartzen baizu elbia, ez? Baina, maigaineko elbiak baino gehiago, airean dabiltzan elbiak euliak harrapatzea da kazetaritza. Torun, kazetari batek harrapatzen badu euli bat airean, eta ikusten badu hemen dago albiste bat, reportaje bat, hemen dago lan bat, hemen honekin egunkaria zabaldu zakegu. Askoz motibatzaileagoa sinatzen duenatzako, kazetarintzako, indulako lan bat berak bakarrik induna. Eta gainera igual lortu du alako oihartzun moko bat, oihartzunera ere beti daukeu denok ego bat, baina oihartzuna ez lortuta. Baina zuk harratzen balin baduzu, gure Ainoa Oiartzabalek harrapatu zuna Begoña Urrozen bomba ura etzula jarri eta baizik eta beste batzuk. Eta gaina lortzen balin baduzu zure lanaren ondorioz, eta agenda propioa da, hori gure jenteak intzu makarrik. Zure lan horren ondorioz etaren atentatuen zerrentatik ume horren izenak entzea. Eta horren ondorioz Espainiako izak izan bat urte eta Euskal Herriko izak urteetan esan dutenak horitarena dela ez esatea gehiago. Horrek kazetariari, medioari, kazetari batio sekulako poza. Ze gainera da zure lanaren ondorio utilitario bat, utila izan zara. Ez da beti gertatzen, ez da beti gertatzen hori. Baina agenda propioa, zu bakarrik daukazun gai hori, beti ez dira gai transcendentalak eta mundialak, baina zu rapatzen gai hori, horrek betetzen du asko kazetaria. Zezuk induzu lan bat, beste inori okurtu ezaiona, beste inork, alegia, elbiak beti dabiltza airean. Batzutan gehiagiro, asko dabiltza. Baina zu zara bakarra elbi hori errapatu duna airean zebilela, oso zaila da errapatzea, elbiak airean dabiltzala, horrek sekulako pozan baten dio. Zari, gauza da, medio hori ematen dion prestigioa eta ematen dion gai hauek hemen bakarri lantzen dira, edo gai hau hemen bakarri landu da, gero profesionalari eta edozein ekimenetan importantea da profesionalak, bai unibertsitatean, bai edozein lantegitan,
bai ezen lekutan presionak gustora ukitzea, pozikio eta bere lanarekin, ikusta bere lanak badula eragin batez. Eta uste dut agenda propioarena, lehen esan dudana, da medio guztiek bilatzen duten kontori, horregatik daude esklusibidadeak, horregatik daude iturri bakarrak, horregatik daude elementogiz, baina uste dut hori, gure hor da etorkizuna, gure hartan askotan komentatzen dugu, agenda propia, zenbat eta handiago izan media, bombardeo handiago da. Kanpotik datorren informazio, zateko informazio, tokian tokiko informazioen zabiltzatenak, ibiliko zarete bat tokian tokiko informazio horretan, gero litezke jaurlaritzan erabaki batzuk eragin jaukate tokian, legebiltzarrak hartutako erabaki daukate, Euskal Elkargoak hartutako erabakiak eragin jaukaan, baina normalen zinbiliko zate, gurea bezalako medioa dabil, 1000 lekutatik datorkio informazioa, eta etengabe inberuz aukeratzen. Eta aukeraketa horretan, agenda propioarena oso garrantzitsua. Gu oso pozik gaude, gai bat gurea bakarrik denean, gu bakarrik lan dugunean, eta bai pozik gaude arduraduna, pozik dago lan induen kazetaria, eta uste hori oso garrantzitsua dela. Gure egunkarian asko bidaiatzen da. Nik zatu, borbetan batzuetan bidaia agentzi bat dela. Asko bidaiatzen da, kazetarik asko muitzen dira, kanpora asko atatzen dira gureak. Gure kazetarik eta Joko Olimpikotan, eta bereziki Euskal Kirolarien lana jarraitzea, hori da agenda propia markatzea. Gure inguruko batzuk ez dute agenda espainola aukate, Joko Olimpikotan, guk agenda euskaldunak hau eta munduko agenda. Hori tendun kazetarientzako sekulako poza da. Joko Olimpikotara, Olimpiar Jokotara joan, landu eta bueltatu. Eta esatea, hau gu bakar egiten du. Eta gu munduko ez Europako nazioarteko erakunde baten gaude, midasen gaude, eta pesatzen dute gu Rothschild garela. Joko Olimpikotara joaten gelako, eta gu ez gela banka Rothschild. Baiten du galegin berezi bat gure etxean, diru bat inbertitzeko, ona delako medioarentzako, eta hori agenda propioa da. Joko Olimpikoak lantzea, guk edo ETBek, Euskal Irratiak lantzen duten bezala, horrela lantzea, agenda propioa lantzea da. Eta lehen esan duen bezala, satisfazio handi bat kazetarentzako. Jarriko gara pixka bat begira Euskal, bai. Zeari, ados nago eta gaina primizio mundua edabideetan eta oso golosoa da, eulia eskasi perlak dira, hartzen dianak, ez. Baina ez dakit, gaietan ez genuken agenda markatu behar. Hau gai bat da, gai zehaz bat da, eta datu kazetaritzarekin lotuko dut hau, posible litzateke denok gai antzerakotzuak Euskal edabideetatik batera lantzea, esaterako. Hori da agenda markatzeko modu bat, ez beste modu bat. Hori da premizio bat eukitzea, kriston lana eginda, ole, xapo, oso ondo, eta gaina olakoak badira 1000, hobeto. Baina gaiak sartzea Euskal jendarte masiboan, hori egin genezake beste modu batera? Euskal edabide guztiok gai konkretu batzuen gainean batera joan gaitezke? Batera ez du esan nahi berdin, Esan nahi du batera, bakarrik. Bakoitza dauka bere editoriala, bakoitza dauzka bere publikoak, bakoitza dauzka bere hizkuntza moduak eta bar. Badago esperientzia bat, orain dela gutxi ezagutu duna gertutik, BBC-k erabiltzen duela hango lokalekin eta badago talde bat, persona talde bat, egiten duena datuen rekopilazio handi bat. Eta batu egiten dituzte, eta ez lerroak eta lerroak ematen dizkiete tokiko edabidei. Eta enbarkatu egiten dira, notizia horiek. Eta notizia enbarkatu hori ateratzen da otsailaren 24an. Eta otsailaren 24an, agendan gai hori dago. Ezinbestez. Landu duenagatik, eta landu ez duenak horri begira jartzen da. Datu masa kopuru hori da guri oraindik ere zaiguna heltzen, uste dut. Segurenik beste kultura batean ere gaudelako, edo haiek beste batean, eta segurenik demokratikoa den, edo gardenagoa den kultura batetik datozelako, edo dena delako, edo garatuago delako, edo bateman jarri delako netan pentsatzen, ez dakiz zein den arrazoia. Baina hemen, ez ditugu jasotzen horrelako datuak. Ze datu horren ustiaketatik, goienak atera dezake gauza bat, eta irratiak aterako du beste bat, eta egunkariak aterako du beste bat, eta beste foko batetik gainera, baina gaia, agenda gaia, da hau. Berdin da istripuak izatea, berdin da mapa bat izatea matxistak egindako ez da girena, edo berdin da tiro zildakoen ez dakiz zer, berdin da. Gaia ez da hain importantea. Uste dut agenda markatzeak hori eskatzen digula.
ezer ere kendu gabe, klaro egindako ole, horlako asko behar dira gainera egunkarian. Bai, agenda propioaz aritzean zen pixkat adostutako gaitegi baten inguruan eta hola, ez? Nork markatzen duen gaur zertaz hitz egingo dugun. Datuen kontuan gero hitz egingo dugu datutaz, benen egia da gure ikerketan ere agertzen zela, Estatu Batuetan eta badago ohitura handia Erresuma Batuan ere datu kazetaritza deitzen dena egiteko, baina egia datuak irekiak direla eta hemen itxiagoak direla datuak, gardentasun gutxiago dagoela eta horrek zailtzen duela. Iban eta Arantxa orain zuei galdera, tokiko komunikabideen ikuspuntutik, tokiko komunikabideek ia Euskal Herri osoko lujaldea okupatzen dute, behintzat Euskararen eremu hori guztia, eta gehiago ere bai. Sare horrekin egin liteke Euskal Herri osoko zenbait argazki atera litezke bakoitzaren artean koordinazio bat sortuta? Zer iruditzen zaizu Arantxa? Bistan da. Badira egiturak, tokiko hemen da, eta nik aipatuko nuke agian arrosasarea adibidez, gu horren kide girelako, agian ez hain aktibo erez, baina parte bai, elkarlan zonbaitzu eramaiten ditugulako elgarrekin. Berriki ere adibidea izan zen urtarrileko Baionako Presonaldeko manifa eta elkarretaratzeak izan baitziren Ego Euskal Herrian eta arrosasareak egin zuen saio berezi bat eta hor arrosasareak bere sarea biziarazi zuen eta azkenean Euskal Herrian gertatzen zenaren berri eman zuen hor justu aktualitatean zen gai bakarrarekin, baina horrekin lortzen ahal da. Gero lehen egozentrismoa aipatu da eta pentsatzen dut tokiko edabideen ekarpena hortan dela. Egozentrismo hortarik ateratzea zen eta hori hor da beti eta hortik ateratzeko parada ekartzen aldugu guk gure presentziarekin eta baina izan gabe Ipar Euskal Herriko kuota, edo sasi kuota zen eta ofizialki ez gira kuota bateko kide, baina bagira usu bat iparraldeko gai bat alere barko egin nuke sartu edo gomitatu iparraldeko bat hitz egiteko ze pasatzen den han, gainera hori da usu pixkat hemen han eta hori usu entzuten dugu han nola da, nola pasatzen da, ze han, zakit ustaritzen, atarratzen, ez da bergauza eta bada hor, pentsatzunt, txip aldatze beharra, ari gira elkarlanaz hitz egiten, eta agian behar dugula Euskal Herria osotasunean aipatu, begiratu, baina egunerokoan erredakzioan nunden, eta nola begiratzen duen egunerokoan bere kazetariei, eta nola komunikatzen duen, eta pentsatzunt horrek dena aldatzen duela, gu Ipar Euskal Herrian zentratuak gira, baina behintzat guk pentsatzen dut alde hortaik hori ekartzen algin nukela eta horretarazi ez garela bakarrik kuota, baina Euskal Herriaren parte garela ere eta hortik ere berrien eta aktualitatearen parte ere izaiteko gai garela. Nik uste dut koordinazioa orain arte asko izan da tresnetan eta baliabide zentralizatuetan eta bintzat tokikomen ikuspuntutik eta eskerrak, ze bizi irauteko politiketan ibili gara oraintsu arte eta orduan horrek izan du garrantzia handia sortu beharra zegoen tokikon, ze bestela ez ginateke gauden lekuan egongo, ezta? Plataforma berritu berriak, edizio sistema bateratuak, maketazio biblioteka bateratuak, artxibo multimedia bateratuak, eta horrek asko lagundu digu. Nik uste dut horrengo pausoak gaur ja egiten hasi beharko ginatekeen pausoa, eta gainera hausnarketa estrategikoan hala atera da komunikazio talderuntz joan beharko ginateke, tokikook ere. Eta seguruenik kazetaritzari lotuago dago zen gaiak, datuak, historiak, hori ere konpartitu. Egiten dugu zelan bait, baina ez dago hori oso ondo garatuta.
eta badago gogoa komunikazio talderuz joateko, eta uste dut hortik etorri behar dela. Baita ere, etorri beharko litzateke, tokiko aipatzen dut, gertukoen dudalako neuke, baina izan daiteke berriarekin batera, izan daiteke dena delako egin da. Badago edabide multzo bat, ekimenen bertan, eta uste dut horrek merezi duela azterketa bat alde horretatik. Uste dut komunikazio talde moduan funtzionatzeak ere jarriko lituzkela onurak. Martxelo, galdera zuretzat orain, edabide nazionalek nola lan egin dezakete lan tokiko edabideekin, ze ekardi zaioke batak besteari? Bueno, badira, beti onda, ustez, okor bat indugula ez beti pentsatu, bueno, egunkari nazionalak eta egunkari tokikoak eta zez, beste mundu batekoak bagina batzuk eta besteak ez. Tokiko informazio asko informazio nazional batean joan litezke. Hori, edo zer egunkari nazionaletan munduan dauka histori bat. Albazeten, ez dakiz esperientzia iten edien ez da genuen, datatzen da Espainian gehien saltzen da egunkarian. Albazeteko da bai, baina interesantea da, eredugarria delako, aintzindaria lako, edo zuzendaria bertako lako, eta hori dute nazionalea ekartzea. Hori gure kasuan batzutan egin izan dugu. Guari garaiten orain, gertatzen da oso txekoa direla oraindik ez. Gu daukeu nazionala eta gero herrialdeko astekarik ez. Herrialdeko astekarik gero eta gehiago adira gertzen bai paperean, urrengunean, eta baita ere uengunean. Baina hori azken batean etxekoa dira. Baionako gure lankide egindako albiste hori ekartzen dugu han argitaratuta gero gurera ez. Baina tokiko mekoin, edo beste dauden guztiekin, horitea oso goza, kendu behar dugu sensazio hori, idea hori izaten duenez, baina tokikoa da, tokiko historia asko interesantea bali badira, balio dute, eta gero, baukeu nahiko nagusitasuna dena jakiteko zer den tokikoa, tokiko bakarrik, eta zer den tokikoa mereziko lukena proiekzio nazional bat, badaukan edukiaren gatik, gitaren gatik, berezitasunan gatik, berritzaileelako edo dena delako. Gatik ez, gualako esperientzia batzuk inoiz izan ditugu, guatzen aiz denak, ibili ginean, Joseba Sarroen handian noiz ez etorri, eta zorrotan iritsiko zen, eta zen gozun ostiral, uste ostiral bat zela, ostiral atxalde bat zela, eta guan botokokin izketan, gero esan gutan botokok amarrutetik bin bakarrik deitzen digula, baina botokokin kafe hartuko zu, gero jakin genuen botokokin presto zela kafe bat hartzeko, eta kafe hartzen aizen bitarten izango zula, baina ez zula asko itzengo. Eta guk jakin behar genuen, da hiek ere presatzeokaten, gero elkarrizketa bat egin behar zuten berarekin, eta edizio itxi behar zuten, imprimatza bihali behar zutelako, ez? Bueno, oso harreman hona izan genuen da, oso pasatzi guten argazki hura denokatan genuen azalean, da, holako, zanet, kaso importante horietan ere, ez, izan genuen, eta gero, bakoatzen egin joiz istripu bat izan denean, nun baiten, argazkiak eskatu, eta gero noski itxurre jarri, eta holako, zenbat, ez hori gutxiten da oraindik, baina... Aipatu duzu horinek ez da egitekoen artean olako gauzak eta hori egiten dugu ja. Ez dago arazorik horretan. Gehiago, egiten dena baino egin litekera, seguro, bat gure kasuan, nazionalaren kasuan, ez? Arakatzea, herriekotan dauden historio horiek guretzat proiekzio nazional bat eduki dezaketenak, interes nazional bat eduki dezaketenak, aldrebezekotan izan liteke, egun lantzen badugu informazio bat legebiltzarrean eta gizel larin gutena eta erabaki horrek izango baitu ondorioak gero Euskal Herriko ez da gizen bat bailaratan, bailara bietako komunikabide kartzea gurea bere hortan, aldatu pixka bat lauk referentzia eta hori iteko eragozpenik ez dago, da hona da txipauki eta jakin guk istripua emalen badanun baiten, dituko dugula ez, edo Bermeoko hitzarekin behiratu ditute pasadizkite eiderrek berapuntek eta berapuntetan azaltzen da oso histori bolia ez. Bermeoko zute izan zenean, nola izan genuen oso elkarlan oso estua Bermeoko bertako hitzakokin ez. Oso gertuka, hiek oso logikoa den bezala, Bermeoko aldezarako etxe batzuk errezien, da orduan jantzen tragedia ondixen bat, zebre nola, edo baita ere Bermeoko itxasun arranuntzi batzuk izan zinean salto bat izan zutenean edo hor Afrikako adar hortan, uan nola jarritu zuten, da bertako, solako kaso, gertatzen da normalean, oraindik iten aikela oso larria diren kasotan ez. Bermeon ez dakiz emate etxe errezien, aldezarren, ez dakiz etxe desente errezienen, hortan, orduan hartzen du horreia dimensio nazional bat ez. Orduan, horren garrantzitsuak
referenteak ez diren kasotan ere liteke hori ez da arrazorik zeteko, da txipa aldaketa bat. Bai gureak tokikoekiko eta tokikoena gurekiko. Guk dazkon proiektuekiko. Denbora ere aintzina doa eta urrengo galderetan saietuko gara, pentsatutako galdera bakarrean formulatuko ditu eta horretan arituko gara, ez? Identifikatutako arazoetako bada Euskal Herriaren osotasuna maiz ez dela islatzen, datuak dituzten informazioetan, informazio instituzionaletan, eta datu horiek eman behar, nola eman, nola ez eman, eta horrek sortzen ditu buruko min handienak. Eta orain ondoko minutuetan jarriko gara pixkat horri begira. Proposamen batzuk badira, kazetari batzuk egin zituztenak ikertzen ari ginenean, eta galdera da, Martxelok aipatu du lehen genero indarkeriaren kasutan berriak egina duela alako eguneratzen duen datu base bat, mapa bat, alakoak modu kolaboratibo batean eta hor ere elkarlanean, edabideen arteko elkarlanean, eta edabideetatik aparte beste sektore batzutako jendearekin elkarlanean, egin litezke eguneratuta edukitzeko trafiko istriputan hildakoak, lan istriputan hildakoak, hainbat datu langabezia bezala eta arakatzeko dauden datutegiak, baina zuek nahi duzuen parametroetan eta ez instituzioek nahi dituzten parametroetan zer egin liteke, nola egin liteke, ze izan litezke urrengo astetan egin daitezken pausoak halako zerbait martxan jartzera begira. Kasi nahi du, beti. Atentzio ematen dit, eraikuntza nazionalez horren beste itzeten herri baten nolan posible gaindegia bezalako egitura bat hiltzen ustea. Horrek alta tradizion izena dauka zaten. Eta nola posible. Eraikuntza nazionalez itzeten egia eta gaindegia itxiten da. Gaindegia genukanean itxurri nagusina borontate eta bokazio nazional batekin datuak biltzeko. Nola posible. Zeinek erderaz esaten da, inglesetik ikareta, zeinek jarri du tximu bat hegazkin jau pilotatzen. Eta posible herri honetan gaindegia iztea. Gaindegia zen iturria guretzat eta beste mediontzako eta beste erakunde batzuntzako datuena, eta itxiten da. Ez horretan ez dago gaitasunik gaindegia finantziatzeko ez dakiz amaten arten. Ez daude erakundeak horiteko. Nik ulertzen dut erakunde ofiziala hundiak oso jeloskorri izatea eta gokitzauka bere institutua eta hori. Ne ustez, bide honetan urgentziazkoa da, esateko elkargoak, euskal elkargoak bide hori urratzea, datu gintza hori urratzea. Guk bihar irik zabalduko dugu egunkaria Euskal Herriko langabeziaren datuekin. Nafarrokoak etorriko dira, eta orduan aprotxatugu. Iparraldekorik ez dugu sartuko. Gaindegia bere garaian iten zituen kalkulu batzuk, behilatzen zituen datu batzuk eango langabezi bulegoetan, eta orduan iristen zen proiezio bat egitea. Nahiko oinarritua eta nahiko sendoa. Orain batez, iparraldeko komunikabide izuzu jakingo zein den langabezi kopura iparralden? Bai, hori da guk dugun arazoetariko bat. Eta ustez, garrantzitsua elkargoak hori egitea. Herri honetan posible da jakitea, badaudela erakunde batzuk diru publikoarekin hori iten edienak, jakitea zenbat tximeleta klase dauden herri honetan, eta tximeleta klase bakoitzuka zenbat tximeleta dauden. Jotan bezala unibertsitate dagokion taldeari, egongo da ikerkerta talde bat ikertzen nahi dena herri honetan. Zenbat tximeleta dauden eta zenbat tximeleta klase, gainera, ez bakarrik zenbat tximeleta zenbaki orokorra, ez bakoitza ze familitakoa den. Eta ez daukagu modu bat jakiteko zenbat hiltzen diren lan istripuetan. Herri normaletan hori ez da gertatzen. Eta gu goazen bidean ez gara izango herri normala urte askotan. Baina ez da posible. Ez da posible jakitea 1000 datu dauzkagu herri honetan, eta ez daukagu leku bat, ikerketak, unibertsitate egite dituzte ikerketak, dauzkate ikerlari batzuk, espezializatuta denak, oso gauza, oso garrantzitsua da, ez dut esango ez, baina tximeletatan, ez da gizema gauzatan, eta badakigu zer gertatu zen, ez dakize kainoiarekin, ez dakize historia saileko gehiagako ikertzen, eta ez daukagu gaitasunik herri honetan, dauzkagun milaka milioirekin, ekuitzeko erakunde bat, gauzaiek erraztuko diguna, medioi eta bestelako erakunde. Ez da posible. Ez da posible, eta jarri behar da serio herri honetan. Ez da posible ez eukitzea. Gaindegiarekin gertatu dena da tragedia bat. Ikuspegi nazional batetik.
nik ez daukat maitalerik gaindegian, ez da posible. Eraikuntza nazionalez hitzeiten egian leku baten. Horren beste hitzen eraikuntza nazionala, eta soberania, eta suberanatasuna, eta gero uzten dugu gaindegia bezalako zerbitzu lantalde bat. Ni zutan hau, uste dut antzematen zaitela, baina zutan hau gaindegiarekin gertatu narekin. Bai, denak harrapatuak izan gira, uste dut guretzat ere gaindegia izan da lagun bat, iturri gisa, baina biztan dena ere egiten zuen lanagatik, zenta hor, bai, kontsideratua zen Euskal Herria bere osotasunean, provintzika, herrika, eskualdeka, eta hola egiten zen lana, eta azkenean nazio ikuspegitik lan egiteko oinarria ekartzen zuen, beraz, hori nik gerran ez dut oraindik ulertu eta ze pasa den, baina nik baduen horako esperantza bat behar zakit, gaurtik eintzina berriz abiatuko zela, edo zeulako tresna bat behar da. Hortazari garelarik hitz egiten, gaindegia, nik hori nuen ikusten, gaindegia bezalako egitura bat, datu bilketa egiterako bai, baina horrez gain analizatzeko gai den struktura bat ere, zenta guk gure kasuan hitz egiteko, baina presaka ari den kazetaritza aipatzen da liburuan, eta gu hortan gira ere, horrez gain kazetaritza prekarioan, eta bar. Beraz, ez gira gai, ustez zinez untxalantzeko datuak, eta bar, behar berantago aipatzeko da, baina, eta berreskuratzeko langabeziko datuak, guk departamentukoak izango ditugu agian, eta Euskal Elkargoari eskatzen dizkiogu, olako zenbakiak ateratzea beste kasuentzat, eta hor eskasa bada, baina eskatuta ere momentuz ez dira erreskiak apatzen, beraz, edo behar da oraindik presio lana segitu, eta kasu hartan estruktura zerbaitik bitartez, baina gaur egun eskasa bada, datu bilketa hortan. Bai, aipatu duzuenak inadoz nago, eta bestetik uste dut, ez dakite zenbateraino, ez dut aztertu, naino heldu naizen honetan, ez dut aztertu zenbateraino Frantzian, Espainian, Euskal Herrian, dagoen legea datu transparentziaren inguruan. Gardentasun hori noraino legez dagoen garatuta. Beste herrialde batzutan badago, eta badukate FOI moduko zera lege bat, ez da, Fact of Information, eta orduan, 2005-etik esaterako, Inglaterran eta Galesen, 20 egun dituzte erakunde publikoek, organoek, eta diruz laguntzen duten horiek guztiek, 20 eguneko tartean informazioa eskatu ezkero eman beharra daukate. Horrela lortzen dituzte, milaka lerroko estelak. Eta horrekiko gero, ateratzen dira notiziak, ez da, historiak ateratzen dira. Ez dira, datu brutoak falta zaizkigu hemen. Hemen gaude ohituta, eta ohitura txarra da, datuen galbaeak irakurtzera. Galbaetik pasatutako datuen irakurketara. Ertzaintza pasatzen badu nota bat, da beraiek dituzten datuen irakurketa batetik heltzen zaigun nota bat. Eta horrekiko albiste bat egiten hasten gara, eta ez barkatu. Demokraziak eskatzen du datu brutuak ere denon eskura egotea. Kazetaritzaren eskura egotea. Ados gauden gauzetako bat da, demokrazia kazetaritzak laguntzen duela, ez da? Hori ez da zalantzan jartzen. Behar ditugu datu horiek. Esaterako, estatu batuetan, datu hori dauzkaz, egin dugu ikastaro luze samarra BBC-rekin batera orantxe, eta datu kazetaritzaz eta ematen dizkiguten adibidea dira alusinanteak, ez? Estatu batuetan polizia tirokatutako eta hildako herritarren inguruan, dago estel bat, 6.000 eta piku lerrokoa, eta horra gertzen dira, adina, generoa, nola zuten, data zehatza, izena, bizena, zergatia, leku zehatza, longitude eta latitudeakin, polizia kamararik dagoen edo ez dagoen. Eta guk horrelakoak daudenik ez dakiduta. Gero hori, datu horrien ustiaketaren ondorioz, eskualde batean, maila nazionalean, edo nadalakoan, gure kasuan komplikatuago, ze beharko dituzke datu hauek hiru administrazioetatik, polizia diferentetatik eta bar, egia zailtzen da. Baina gai hauekin
ez da biharko notizia eta bera zailtzen da pilo bat, koronavirusarekin moduan, ez da? Hau da, datu jasoketa bat, brutoetan. Ez dugu nahi galbaetik pasatutako daturi, brutoetan, eta gero horren kudeaketa da kazetaritzari tokatzen zaiona, ez? Nik uste dut olakoetara heldu beharko ginatekela. Legea dago batetik, beste batetik ekimen honen aldekoak ero elkartu ezkedo uste dut hau eskatzera ere joan beharko ginatekela instituzioetara, eta gero horren kudeaketa nola egin behar duen gaindegia moduko organo batek, egin behar duen, eta, bueno, hori ja, ez da behiatzeko moduko gauza bat izan daiteke ez da. Falta zaigu kultura hau, uste dut. Bueno, utziko digu behar publikoari galdera batzuk egiten gai honetatik behar segituta, baina bai galdera izan liteke, ja, gogo eta talderik, lan talderik sok liteken, pixkat arazo honi aterabide batzuk bilatzeko, ez? Sare bat, jakinda sare handi bat dagoela, nola erabil liteken, teknikoki zer egin liteken, eta baita ere zer erabakiak litezken, neurgailu adostu batzuk sortzeko, ez? Ze datuak zailak dira iristeko, baina uste baino datu gehiago ere badago eta existitzen da, ez? Zaten zuten, datuen 93% eskuragarri dutela, baina ez direla erabiltzen. Osa, interneten daude, webgune jakinetan daude, ez da. 3-4 helbide diferentetan badaude, ez dut uste gure kasua denik. Datu gutxi batzu lortzeko demaseko ekina egin behar da. Bueno, mila esker, ja, ordu bat baino gehiago pasatu da, eta ordu bat nahi genuen pasatu. Pentsatzen publikotik behar badela galderaren bat, edo agen bat gai honen inguruan. Ez dakit, norbaitek hitz hartu nahi duen, ez dakit badagon galderarik ere, Twitteretik ez da heldu galderarik. Bai? Bueno, pixkat, uste dut ez dugula bizi, zuek bizi duzuen abiaduran nik Euskal Wikilarien elkartetik nator, eta Euskarazko Wikipediatik. Orduan, pixkat zue jorratu duzue behar bada gehiago gaurkotasunez, pixkat eta beharrezko egitura bat, momentuan bertan, uneko behar izan hoiei aurre egiteko estatistikoak eta bar. Bueno, baina dena dela nik pixkat atzera begiratuan edo pixkat ja artxiboan geratzen diren gai batzuetan, beti hor dago egitura bat lizentzia irekian, eta aipatu dira beraz datu batzuk hori estatu batuetan edo behar eskueran daudela eta gero eta gehiago badago baita ere eta gero eta rol garrantzitsuago jokatzen du Wikidatak eta Wikipediak berak. Eta hor, lizentzia askean daude eta hor egiten da lan bat nola baitere berreskuratzeko eta egin izan da hezkuntza programaren barruan berriarekin hitzartutako akordioan, hainbat infografia, mapak, eta momentu batetik aurrera gaurkotasuna galtzen dutenak, baina, beti ere eskueran geratzen direnak berreskuratzeko eta forma emateko ideiari, nazioaren ideiari, eta Arantxak berak aipatu duena, nolabait ere datuak azken batean jartzen gaitu gure eskualdea, jartzen du Euskal Herriaren testuinguruan eta forma hori ematen dio, ezta? Orduan, horiek, zorionez, berreskuratu egiten dira eta bizi berri bat hartzen dute Wikidatan eta Wikipedian. Eta, beraz, nik uste dut hori bai dala referentziala, eta bada referentziala, ez bakarrik unean uneko gaurkotasuna duten gaietarako, eta hor beharrezkoa izango baita, zuek aipatzen duzuen egitura bat, behar bada, koordinatzeko, edo haber nola egiten den, baina gero hori ere erortzen da, nolabait ere, zaku batera, oraindik fresko dagoena eta berrerabil daitekena. Eta hor dago orduan Wikidata eta Wikipedia bera. Zertu guztuni baino, Txernobileko infografiarekin gertatutakoa? Azalduko hori da elkarlan bat, elkarlan horren barruan izan zuen, zenbat milioi bisita izan zen? Bai, hori hain zuzen berreskuratua izan zen eta berriarekin egindako hitzarmenetik Txernobileko egitura edo nola zan
Kobertura, estalin zuten, estaldura. infografia bat nola zen. Eta, bueno, hori nola nazioartean izaten diren nahiko pribatutasuna eta copyrightak gordetzeko eta zaleak edo. Eta, bueno, kasu horretan, etzegoen edo wikidatan, etzegoen artikuluak hornitzeko edo, etzegoen olako eskema bat, eta berriaren bitartez berreskuratu egin zen, eta beste batzuek itzuli egin zuten beste hizkuntza batzuetara, eta, bueno, azken batean, nundik hartuta, eta hori beti ere esan egin behar da, iturria nun, eta, bueno, kasu honetan berriatik hartuta, eta euskarazko... Gaina koinzituzun Txernobil seriaren zarekin, programazioarekin. Hori da. Batera etorri zien gure lan hori, eta bazeon Txernobili buruzko ase nahi bat, Europan izango zen, ez zen izango Ego Afrikan ez zen horren gehiago, eta orduan zue pasatzen duten inglesera, eta gero batzuk inglesetik ja ez dakizan bat izkuntza, eta lehenko azkeneko izan genuen bisita, eta akutxe genion kuadroa, eta 5 milioi bisita izan ditu Josean Lizarribarrekin dako. Josean apestegiak barkatu indako... Bai, mekanismoa da, hori pasatu egiten dela ingelesezko Wikipediara, eta bestek ikusi egite dute ingelesezko Wikipedian dagoela, eta alegia, Wikimedia Commonsen dagoela, ingelesez, eta orduan, itzuli egiten dira beste hizkuntza guztietara, eta gero pasatzen dira beste artikulu askotara, ezta? Gero hor, atzealdean dagoena da fitxategi hori, eta fitxategi hori da berriak sortu zuena. Eta, bueno, nolabait ere, hor, bai eman daitekela, dagoela errekurso hori, eta forma ematen zaio, nolabait ere, Euskal Herriaren irudiari. Eta gero, pixka bat, nik bai nabarmenduko nuke, baita ere, hizkeraren eta garrantzia ere, nik duda izate ditut, batzuetan, batua erabiltzen da, eta hori da erabili beharrekoa Euskarazko Wikipedian, hala ezarrita baitago politiketan, baina zuzen, berez, forma ezagunena da, hobetsi egiten dena, baina nik uste dut ere, egin behar dela, aregin bat hurbiltzeko tokian tokiko hizkerara, bereziki tokian tokiko artikuluak direnean. Beraz, ari baldin bagera, Lapurdiko edo Zuberoako artikuluak, saiatzea bertako nolabait ere estandarra, ez dut esango, ze estandarra bat dago, baina egia da ere, badaudela hor, ez da salaketak esan edo, bueno, pixkat azken batean Ipar Euskal Herriko estandarra sortzen ari dela, zer eta, noski, hegoaldeko estandar bat, hizkuntzaren estandar bat sortu delako. Eta nire ustez horre egin daitekela pixkat hizkeraren aldetik, eta ez bakarrik hori, baizik eta, bueno, eta hori ja ni atera nuen duela gutxi artikulu bat honen gainean hizketaz, askotan euskara ari dela irudia edo hartzen dula, atzean dagoen beste hizkuntz hegemoniko horrena, alegia gaztelaniarena edo frantsesarena dela, eta baita termino nazionaletan, alegia nolabait ere, termino baino kontzeptuetan, nazionala diren kontzeptuak berak ari direla desitxuratzen edo ez dakigula askotan, eta zuek aipatu duzu ere zuen liburuan, nola dauden hor, modu nahasgarrian edo desegokian erabiltzen diran termino batzuk azkenean pasadirelako erdaratik berrinterpretatu dira euskararen barruan. Eta galdu dute jatorriz zuten esanai hori. Ordanik hori bai uste dut gertatzen ari dela. Ez dakit, hemen denak ez gara bat etorriko behar bada horreta, baina adibidez, herrialde hitza bera, hor sortzen du, olako txinparta batzuk sortzen ditu Wikipediako infotaulan. Bertan, herrialdea jartzen duelako, herrialdea, izan daitekena Frantzia edo, bide gai, eneko zukze horrek ondo ezagutuko duzu, gerla haste herrialdeak, eskualduna unkari horrek, aipatzen zituen herrialdeak borrokan edo olako zerbait. Hori, baina gero, sartu zen beste herrialde bat, alegia Gipuzkoari deitzeko edo Bizkaiari deitzeko, eta hor, nahazte gero eta handiagoa iruditzen zait gertatzen ari dela. Terminologiaren kontorrekin aipatu zuen, zuek aipatu zuen, terminologiaren aniztasun hori nola deitu gure herrialdeari erkidegoa eta...
gureak trakauka ez jakitea gure herriari nola ditu berzaion, da gure ere da diban baten etzateko moduko kontu badako gure herrin. Baina ni sumintzen hauen beste kontu bada, gero eta gehiago entzutea erkidegoa eta erkidegoan, eta Nafarroko jentak hitz egiten duenean 3 probintziez erkidegoa aipatzen dute, eta gero ni aurkeztu nintzen Nafarroko zara, irakasle izateko zaurtara, deialdia, baina gero azkenean erkidegon lortu nuen plaza, eta hori belaunaldi gaztetan ikaragarri erabiltzen nahi da, baita ere euskalgintzaren barruan, eta da gelditzen nahi dien tik batzuk, eta nik ez daukat bat ere garbi, Suarezek asmatu zuelako, Adolfo Suarezek asmatu zuelako deitzea gure herri Komunidad Autonomoa Aska eta Euskal Autonomia Erkidegoa beak erabiltzulako, guk naturaltasun guztiarekin zeitu behar duen beti erabiltzen terminologi hori, edo beste zer pentsatu behar duen. Baina etengabe entzutea erkidego gaina, ez da autonomia erkidegoa eta ez Euskal Autonomia Erkidegoa da, erkidegoa, eta hori belaunaldi gaztetan asko erantzuten da, eta horren gaztetan ez diren kasotan ebai asko zabaldulako terminologi hori. Eta hori ez ezagunaztu Adolfo Suarezek asmatutako terminologia. Gu ez gara sekulen erkidego bat izan, idakitela. Niri itzultzailea naizera aldetik eta pixkat sistema barrutik ikusita, Euskadik adibidez, Euskadi 3 probintziei deitzea, horrek bai sortzen dira olako atake bat. Baina, gaztelaniarako nahiko asimilatuta daukat, eta ez luke behar, baina hor da, baina baita ere euskaraz entzutea sortzen dit. 3 probintzia, mendebaldeko 3 probintzia horietarako Euskadi deitzea. Eta hola baude beste gauza batzuk, irudia ematen dutena pixkat desegituraketa baten irudia ematen dutenak. Hori nire dagokian ez, eta epatu nahi nuena. 8 eta 26 ditugu, denbora ere pixkat pasatu zaigu. Mila esker, oso gogo eta interesgarri, ikustut. Segitu behar dela, bertatik pista batzuk gehiago konkretura eramaten, eta honek jarraipena izango durako esperantzan. Mila esker entzutera etorri zareten guztiei, parte hartzaileei, eta bestaldi bat arte.